124 lagun aurkeztu ziren joan zen larunbatean, Saroben ospatu zen Begasa zonaldean kokatuko diren alokairurako 10 etxebizitza sozialen zozketara. Sarobeko areto nagusia jendez gainezka zegoen larunbata goizean. Maian, alkatea, Mikel Izagirre, udaletxeko idazkaria Nagore Alkorta eta notarioa Miguel Martínez Urroz. Zozketa honetan 3 kupo zeuden, lehenengoa mugitzeko zailtasunak dituzten pertsonentzat gordetzako etxebizitza. Bigarrena, 12.000 euro baino gutxiagoko guraso bakarreko familientzat gordetako 4 etxebizitza, eta 3. azkenik gainerako eskaintzaileentzat gordetako 5 etxe. Hala, kupoko bakoitzean dauden eskaintzaileen zerrenda zenbakituta egon zen, alfabeto hurrenkeran. Zozketarako kupo bakoitzean dagoen eskatzaile adina bola zeuden, ontzi batean sartu ziren eta pixkanaka atera ziren. Lehenengo kupoan Idoia Mintegik irabazi zuen, bigarrenean berriz Modesta Arozena, Maria Jose Mendoza, Pilar Bisoko eta Petra Elser. Hirugarrenean azkenik Armando Carracedo, María Esther Asunción Rodríguez, María José Canadas, Iker Flores eta Beatriz dos Santos. Laster Saroben poza ikusi zen irabazleen artean, beste batzuk berriz triste xamar atera ziren Sarobetik. Askok, baita ere, umore onarekin hartu zuten ere ez irabaztea.